Eta gaurkoan, ostirala izan da, zinema kontuak izanen ditugu mintzagai, gure kolaboratzaile batekin, Arantza Ibarra, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, Erritz. Bueno, aste honetan, asteazkenean bertan hasi egin zen Kaneko jaialdia, eta 28 bitartean iraunen du, gainera aurten edizio borobila, 70. Ospatzen da, eta oso hitzordu garrantzitsua bai Europan eta bai munduan, zuk azaldu diozun moduan lehenago. Bai, gainera, bai Venezikoa, bai Berlinale eta bai Donostikoa dira jaialdi garrantzinetako lau potente, ez? Eta Cannes gainera joaten dira artista asko eta jendeari, batez ere Estatu Batuetan jendeari asko gustatzen zaio Cannesera joatea, ez? Eta 30. urte honek eduki du eskanbila asko Cannes. Alde batetik, kartela Claudia Cardinale epini dute, baina bere erdia epini dute, bakizu Photoshop egin diote, bera esen argala, baina horre kartelean agertzen da oso argala epinita, eta orduan pixka bat iskanbila sortu du, batez ere ikustearen Claudia Cardinale olako argala, ez? Eta gero beste alde batetik egon da beste iskanbila bat, Netflixen, hautatutako bi pelikulak nahi dutelako saletan egon beharrean Netflixen estreinatzea. Eta orduan, frantziko salak eramaten duten guztiak, hasi dira danak esaten, baina zelan kandan garrantzitsuaz Netflixen estreinatuko da, eta ez gure zinetan, eta egon da kriston eskanbila, klaro, zuk imaginatu Netflixeko batek irabazten duela, eta ez dela estreinatzen sala batean, ez? Eta orduan, klaro, horra kriston iskanbila dago, eta ez dakite zer egin, ze bi sartu dira Netflixen estreinatuko direnak. Orduan, alde batetik daude batzuk esaten dutenak, garrantzitsua dela nahastea egotea, ez bakarrik zinetan. Nik uste dut, garrantzitsua dela danetarik egotea, baina mundu guztia daki zinean estreinatzeko dela, ez? Orduan, egon beharko zen beste sala bat igual, paralelo batero, ez? Estreinatzeko Netflixekoak, eta igual, hor, gero egin dutena da, datorren urterako sarratu egin dute, Canneskoak, ez aurkeztea inorbez ez badauka sala bat banatzeko. Hori entzuna nuen, ez? Entzun duzu, ez? Claro, orduan horrek zer egiten du. Orain dauden bi horiek irabazten badute, hor ja kristona, ez dakit zer pasatuko dan. Nik uste dut epaimaikideek eta ukiko dutela begitan pizka bat zeintzu diren Netflixekoak eta zeintzuk ez. Baina, klaro, ezin dena da esan lehen gauza bat eta gero hasi esaten beste bat. Eta datorren urtetik aurrera Netflixen daudenak, adibidez, ezingo dira aurkeztu Cannesera. Beste jaialdi batzutan aurkeztu beharko dira, nik ez dakit, kriston iskanbila ni neu pentsatzen dut, nire opinio personala da, Netflixen estreinatzea ondo dago, baina beti izan da zinean estreinatzeko jaialdi bat, ez? Orduan aldute egin beste zer paralelo bat, ez dakit zer pasatuko dan, ze irabazten badu Netflixeko batek zinean ez da estreinatuko, eta orduan frantzez guztiak zineak daukatenak exhibitu nahi dutenak zinetan ezingo dute. Orduan nik ez dakit zer gertatuko den hor, baina, iskanbilaz beteta dago, esaten da bezala. Netflix edo, ez? Hori da, internet bidez? Internet bidez, klaro, zuk ordaintzen duzu hilean, esaten da bezala, niri oso ondo iristen zait horrelako gauzak egotea, baina, klaro... Ikusitzak ez du seriak, filmeak? Telesailak, filmeak, eta, niri iristen zait oso ona egotea denetarik eta Cannen egotea Netflixekoak oso ondo dago, baina ikuste dut zinean ikustea eta ez alizate ikustea pelikula bat irabazten duena oso gogorra dela. Orduan, asmatu beharko dute zerbait. Formularen bat biak egoteko, baina igual banatu. Eta Netflixekoak, kategoria ezberdin batean, ez dakit zer pasatuko den, baina badakizu oso iskanbila handia onda Cannen. Oso, ikusiko da zer gertatzen den... Zer gertatzen den, irabazten bali madute, batez ere, ez? Ni nago denbora guztian betzaten, zer gertatuko da 28an, zeinik irabaziko du, batez ere, eta jende guztia dago betzaten, hortik bietatik batek irabazten badu, da batek aukera handia dauka irabazteko, orduan ez dakit zer gertatuko dan. Baina, gero epaimaikideak daudenak Cannen, dago Pedro Almodóvar lehendakari, esaten da bezala, Espainiako errepresentate esaten da bezala ordezkaria da Pedro Almodóvar, ez dago Espainiako pelikula, filme bat ere ez
49 filmetik, bat ere ez da Espainiarra. Eta Pedro Almodóvar berak esaten zuen, ez? Oso pena ematen diola, bakarrik bera egotea Espainiatik ordezkari bezala, eta bera lehendakari bezala, ez? Da berak esaten du, zinean egon behar dela eta ez ordenagailu batean. Berak ez du nahi Netflixekoa. Orduan, hor ja, badakigu epaimaikideak nondi joango diren, ez? Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den. Ikusiko dugu. Eta gero, bueno, Pedro Almodóvar aparte, daukagu bai Will Smith, Paolo Sorrentino, Jessica Chastain aktoreak, horredanak daude epaimaikean. Eta adibidez, Jessica Chastain daukagu astebukaera honetako estreinaldi batean, Jessica Chastain daukagu El caso es Loan, orain halko duguna ikusi, bera dago epaimaikide Cannes, eta gero pelikula El caso es Loan berak egiten du lobby batena, baina oso ez gaiztua, zetanak esaten dute gaiztuaren papela egiten duela, baina oso hotza, gogorra, bueno, bai erabiltzen du gauza asko ez direnak legalak esango dugu, berak nahi duena lortzeko, ez? Bere interesak. Bere interesak lortzeko, eta politika, estatu batuetako politikari buruz hitz egiten du, batez ere armai buruz, ez? Eta hor adibidez defendatzen dutenak armak, ero ez dutenak defendatzen armak eukitzea, berak defendatzen du armak eukitzea, baina kontrol batekin, ez? Kontrol batekin, eta orduan dauka beste jende ez duenak nahi hori, eta orduan erabiltzen du berak daukan arma guztiak esaten den bezala, baina ez dira arma ilegalak eta onak, Orduan, hemen pelikulan esaten dute bera dagoela oso ondo, ze beran papela gigolo bat ere dauka, osea, que normalean hori papera ematen diotena mutilari beti gogorrana egiten eta beti oso gauza hotzak eta bizka bate zure bizitza pribatuan sartzen dira, baina mugitu gabe aurpegi zati txiki bat bezez, eta dauka paper bat oso hotza eta oso lobby ejekutiba esaten dara bezik horrek gogorrak esaten direnak, eta ez diotenak axola ez zebez zuri zapaltzen badizu ero ez, orduan dakar papel oso gogorra, ez? Nago pelikula emoten du interesgarria ikasteko politikan zelan egiten duten estatu batuetan batez ere, atzetik zelako gauzak dauden, ez? Batez ikusteko. Osangi, bueno, hori aipatu duzun pelikula hau, ez? El caso es Loan izanen da, baina gero filme gehiago estreinatuko dira eta protagonistak izanen dira ere Cannen dabiltzanak. Hori da, bai. A ber, epaimaikidean daukagu Jessica Chastain, esan dugu, Will Smith bai dago, Paolo Sorrentino zuzendaria, baina gero daukagu Cannen protagonista asko, daukagu, bueno, joten direnak, eta orain adibidez ikusten dugunak Susan Sarandon. Protagonista handia, Cannen izango dana oraingoan da, Nicole Kidman adibidez, 3 pelikula daukanak hautatuak, jende guztia aspertuko da Nicole Kidman ikusten, ze dago pelikula guztietan. Eta daukagu Sofia Coppolan pelikula batean bera, eta gero beste 2 pelikula bai dauka. Jane Champion, El piano egin zuena pelikula, horrek adibidez bai dauka kapitulo bat aurkeztuko duena Cannen. Esaten dena bezala, gero Michelle Williams, Monica Bellucci, asteazkenean berak inauguratu, ez? Hasiera eman zion Canneri. Orduan Adrian Brody, jende asko dago barruan, eta Kristen Stewart, Crepúsculo egin zuena, horrek zuzendari bezala film labur bat aurkeztuko du, film labur bat, Kristen Stewartek. Eta film laburra Come Swim deitzen da, eta berak dauka astebukaera honetan ere bai beste pelikula bat, François Ozonekin, dauka hori beti Cannenan beste egoten dela, eta Personal Shopper deitzen da. Jendeak daukan aukera ikusteko, nahi badu pelikula ikusi, nik ez dakit batzuk igual gogoratuko duten François Ozonek egin zuela pasan urtean, orain dela 2 urtero, Viaje a Sils Maria egin zuen, eta bera protagonista zen Kristen Stewart, Juliette Binochekin protagonista zen, eta esaten dute hau pelikula dela Icepack bezala, ez? Viaje a Sils Maria eta Personal Shopper direla como Icepack bezala, ez? Berak egiten duen papela da materialismoa eta espiritualismoa, espirituala eta materiala naztatu pizka bat, ez? Zebera da, honek Personal Shopper
bitxiak eta erosketak eta egiten dutena top model bati, eta bera joan behar da beti erosten gauzak, eta top modela da pixka bat kapritxoz esango dugu, eta nahi du hau erosi, eta berak lortu egin behar du. Orduan, parte batetik da superficialidadea hori materialismoa, eta gero bezatetik medium bat da bera. Mira, zen azketa. Bai, ez da, ez egiten du nazketa Kristona, François honek, ze parte batetik bera personalaxo da, baina medium bat da, eta beran bikia hil egin zen, beran neba hil egin zen, eta Parisen etxean, agertzen zaio izketan berari, misterio, oso asko misterio dauka argiak, ez dakize, gero hilketa bat dago bai, baina naztatzen du beran espiritual puntua, esaten dizudan bezala, bai, ez daukana zer ikusirik bata bestearekin, ez? Horre biak daude oso naztatuta. Eta gero, beste estreino bat daukaguna bai, ikusi alduguna, komentatu dizudan bezala, daukagu Goodbye Berlin, Goodbye Berlin, hor adibidez zuzendaria Goodbye Berlinekoa dago hautatuta pelikula bat estreinatzeko Cannes, berak irabazi zuen pasan urtean, bera ditzen da Fatiakin, eta horrek oraingoan dauka Goodbye Berlin pelikula bat nerabeentzako esaten da bezala, aleman-turkoa da bera, aleman-turkoa, eta 14 urteko mutil bat, alemanaik daukana gurasoak pixka bat zaten da estruktura gabe, desustrukturatuta, ama, alkohola, beste ez dakize, bera bakarrik dago uda da, eta ezagutzen du mutil bat rusoa etortzen dana, kotxe bat laportu duena, eta, guazen abentura, eta udan joten dira kotxean, abentura, laportu duten kotxearekin, eta gasolina amaitzen denean beste kotxe bat laportu, eta horrela, ez? Eta orduan, hau estreinaldia esaten dugun bezala, Goodbye Berlin, zuzendaria bera ez da komertzial puntua egiten duena, ze Cannes normalean aurkezten diren asko izaten dira independenteak eta horrelakoak, ez? Pelikula asko izaten dira pixka bat. Baina ja asko aldatuta dago, bai. Ja komertzial pelikula asko, bai, badakizu. Ja Cannes protagonistak ikusita bakarrik zeintzu diren eta reklamo bat bezala da, ez? Nicole Kidman eta Susan Sarandon eta horrelakoen pelikulak ekartzea, ez? Azken finean guri iristen zaiguna beti izaten da hori, ez? Izarrako alfombra gorrian paseatzen, argazkilariz beteta, ez? Baina, Cannes hori baina askoz ere gehiago aurkitu daiteke, ez? Bai, eta gero zuk esan duzuna hori argazkilariak ere bai, Bai, jantzita hien bar direla, ez? Oso arraroa da. Bai, hori ere pixkat erakusgarria da, ez? Ez dakit. Gainera, Cannes bezalako leku bat eta... Ez? Oso... Bai, ez que argazkilariak esmokin aberatzen lekua, ez? Bai, oso polita, bera lekua. Bai, nik bera lekua ezagutzen dut, baina inoizen nahi zegoen jaialdian, gustatuko litzaidak, ze jaialdia oso ona da. Eta horra joaten diren guztiak, geroia daukate irekita sala asko, eta badakizu gaur egun zinean sartzea pelikula bat oso zaila izaten dela. Orduan, ez dakit, norbaitek lortzen badu, imagina, zenbat, Espainiar pelikula asko adibidez saiatuko ziren Cannes egoten, eta bat inok ez du lortu. Hori bai, aipatu behar dana da, 59 pelikulatik 12 neskanak dira. Normalean, gitxi izaten dira neskanak, eta 12 bentsat neskanak, zuzendariak neskanak daukagu. Eta 9 dira opera primak, lehengoko bidarra egiten dutenak pelikulak. Gero gogoratzen zera Twin Peaks telesaila David Lynchena hori bai horrek egin du telesail barriak Twin Peaksenak lehenakoak, baina barriak egin ditu, eta bi telesail, bi aurkeztuko du Cannes bai. Aparte de pelikulak eta hori dana, telesailak eta bai daude hor, eta hor aurkeztuko du Cannes bai. Osea, que imagina zelako reklamoa, David Lynch etorten da bere Twin Peaks estreinatzera bi kapitulo, Pentsatzen du bi kapitulo, eta gero egongo da mundu guztiak ikusteko bezala, gero telebistan, ez? Gainera aipatzen duzuna, ez? 59 filme iritsi dira horrela eta ez dela batera erresa, ez? Adibidez, Espainiako ordezkaririk ez dago, ez? Eta Pedro Almodóvar, bera bakarrik dago. Lehendakaria da, ez? Ematen du bakarrik berak egiten duela, ez? Pelikulak. Adibidez, hor esaten dizuan bezala, 59 filmetan, hor daukagu Michael Haneke, hori beti egoten da. Ematen du horrek bibidarik irabazi du Cannes, eta esaten dute aurten irabazi alduela. Nik pentsatzen dut batzuk daukatela
entxufea, nik ez dakit zer gertatzen da. Baina faltatzen dena da berriro irabaztea, ez? Maika janek, ezak, bi bidar irabaziko eta hirugarrena bezaten dute irabazi alduela. Gero daude betiko izenak, ez? Sofia Coppola adibidez dago Nicole Kidmanekin esan dizudan bezala, lehen esan duguna bebai Goodbye Berlinekoa Fatih Akin bebai hor dago, asko François Ozon bebai dago hor, betikoak asko daude hor, gero daude beste asko, baina ematen du betiko izenak beti agertzen direla kanen, ez? Errepikatu egiten dira. Orduan, bueno, niri gustatzen zaidana da, gezen bat izar eta oso polita izaten da, ezta? Gero, jaialdian egonen diren 49 film horiek iritsiko dira gure zinemetara edo... Begira, Netflixekoak adibidez. Netflixekoak ez. Eta irabazten badute, igual interneten ikusi alko dugu, ez? Baina, honek heltzen dira, Kanen daudenak normalean heltzen dira, eta irabazten dutenak ja lehengoak izaten dira, gainera. Fijatzen bazara, beti gaudenean pelikulagatik hitz egiten eta estreinaldiagatik hitz egiten, beti izaten dugu, eta hau Kanen estreinatu zen, eta hau Berlinen estreinatu zen, normalean honek asko... Hori kontutan hartzen da, ez? Jaialdi kan bentsat eta Berlinekoa eta horren lauretagan egoten direnak horrek zarratuta, itxita eukitzen dute ja ze zinetan egongo diren. Ez da bestek jaialdi batzuk bezala direla oso txikiak eta igual heltzen dira jaialdira, baina ez dira heltzen igual zinetara. Kanekoak normalean heltzen dira zinetara, ze beraiek daukate kontratu bat esaten dizudana. Sala guztiak ja, ze bat banatzaile daukazue, banatzaile hau badaukazue, hemen sartu alzara. Nik adibidez pelikula nik La Ama egin nuena, nik ez daukat banatzaile bat esaten duena, zu sala baten eta zu beste sala baten, eta ez dakiz zer. Orduan zu egon behar zara aurkitzen zure txokoa, eta oso zaila izaten da, zine batean sartzea, baina gainera honek ezin duzu aurkeztu, ez badaukazu hori. Bakarrik aurkeztu aldute orduan. Lehena zena independientea eta ja asko galduta dago. Aldatu da. Bai, aldatuta dago, orain hor. Horein misterio handia dago, ez, irabazlearekin, eta hori 28an, ez, jakinen da. 28an jakingo dugu, aber zer gertatzen den. Ni bentzat, ni parte batetik gustatuko litzaidake pixka bat egotea hor nazte porraztea. Bai, mugitzeko gauzak egon behar da hor, baina Pedro Almodóvar daukago hor zuzendari lehendakari izango dugu epaimaikidean, eta beraren iritzia ja badakigu zein dan. Orduan, ez dut dakit zer gertatuko dan. Bueno, bestalde, Kaneko jaialdi alde batera utzita, beste 3 filme gehiago ere estreinatuko dira gaur bertan, ez? Aipatu dizkidazunak, Déjame salir, Dancer eta Boris sin Beatriz. Hori da, horiek ikusteko aukera ere izanen. Bai, Boris sin Beatriz, Denis Cote, hau Kanadatik dator, pelikula, gizon bat bere emakumea politikan sartuta dagoena, gaixorik dago depresio kristonarekin, eta bera gizonak dauka amante bi, bat bere emaztea zaintzen duena, eta beste bat bere lagunkidea, eta orduan, hau ipuina bada kuento de Navidad bezala agertzen zaionak espirituak ikasten joateko, pizka bat, hori puntua daukabe bai, ez agertzen zaio espiritu ero zerbait horrelakoa, berari joango zaiona pizka bat, esaten hau txartu egin baduzu, hau ez, hor zer du hori pelikula, pizka bat arraroa ematen du, baina da oso serioa, ematen du bai. Bueno, gehiago ere baditugu, ez? Bai, gero Déjame salir esan duguna, adibidez, Déjame salirren agertzen denak aktore bat, Andra, Catherine Keener, hori bai Kanen eta egoten da, bai, beti pelikula independienteak eta egin ditu asko, hau adibidez ez da pelikula independientea, ze komertzial, eukidu kriston arrakasta estatu batuetan da, beldurrezko pelikula bat, baina pixka bat, ezberdina, esango dugu, bera protagonista neska, bere mutila da baltza, eta nahi du aurkeztu bere familiari diru asko daukana. Orduan, betiko gauza ez, urdurik gaude, zure gurasoak ni baltzan nahi, ez dakize, eta orduan, kriston ondo ez, daude berarekin, mutilarekin, baina oso arraroa da, ze gehiegi ez da, eta hor gauza arraroak gertatzen azten dira, beldurrezkoa da, baina ikusten dutelako dana guzurra dela bezala, ez, eta ez du nahi spoilerra egin hor gertatzen den, baina da, beldurrezko pelikula bat, gai horrekin, gai simple batekin, ez? Arrazakeria asko dago, honek aberatzak eta
daude betiko moralina honek, baina beldurrezko pelikula bat egin dute, horrek... Bai, ezberdin batek, ez? Ezberdin. Da, kriston arrakazta unkidu, Osea, ni pentsatzen dut, interesgarria dela, ez da pelikula, esaten dena azalago, pelikula honek borobia, baina ondo pasatzeko, ero pixka bat hor, tentzioan egoteko, ez? Zer gertatzen zaio mutil baltz honi, horrek aberatz fin-fine lekuetan, eta ikusiko duzu ezelan traileran ikusten dan. Bueno, eta bukatzeko dokumental itxurako beste pelikula bat ez, eta dantzarekin zer ikusia izanen duena. Sergei Polunin dantzaria, 19 urtekin lehenengoko dantzaria izan zen, Royal Balleten, Londreseko Royal Balleten izan zena bera dantzaria. Eta bere bizitzari buruz da, drogak eta zelan sartu zen mundu pixka bat. Ez da ikusten bakarrik, parte esaten dena bezala dantzariak sufritzen dutenak eta zenbat lan egin behar duten aurrera joateko. Hau mutia, gizona esango dugu, eukizuen lan asko egin zuen, bera dantzaria izateko, ukraniarra da bera, bere gurasuak bebai asko berarekin bolkatu ziren eta berarekin nahi zuten egon, baina gero bere bidea pixka bat okertu egin zen, utzi egin zuen, asko irteten zuen juergak eta badakizu dantzariak eta normalean zaindu egin behar direla, asko bebai. Batean etzaten dute, honek ditzen diote dantzari gaiztoa. El bailarín malo, malotero, holako zerbait izate bezala. Eta hori dana da, baten atera zenelako dantzan egitea kokaz goraino, esan da bezala. Eta dokumental estiloan, ez? Dokumentala da, hori da, dokumentala da. Dokumentala gustatzen zaienai, bentsat hau oso interesgarria ematen du, bere bizitzan sartzen da, ez bakarrik dantzak ikusteko baizik eta zelan bizi izan zuen, eta gero topatu zen pixka bat eta harritu zuen. Baina, horrela esan da ematen du nauzia dela, bera, gaztea da, oraindik. Bueno, ze filme ikusteko aukera ez dakit duzu, nahi duzu? Ez que hemen kasuan daude, alde batetik personal shopper iristen zait, kuriosoa hori izan dizuan Medium eta personal shopper hori, gero bera zuzendaria gustatzen zaidalako, gero El Caso Esloan gustatzen zait politikari buruz, eta gero bera aktoria oso ona delako Jessica Chastain, baina hau, beldurrezkoa iristen zait originala, beldurrezkoa, baina beste punto bat, ez? Horrek irurak... Erabakiko duzu ez, baten artean, Eta badut danak. Kontatuko iguzu ere ados zauden, ala ez kaneko, ez filme irabazlarekin, ez gertatzen den. Dena den, garaipen horrek ziurrenik ez irekiko duela beste filosofia bat, edo zuk aipatu duzunaren arabera. Oso ondo ongo zen. Txarrena izango zen zarratzea bakarrik eta ez dela pasatu ezer, ez, hori ez. Bizke bat horregon behar da bai, ez, saltza, gauza mugitzeko. Oso ongi Arantza, beti bezala plazer bat, oso interesgarria kontatu iguztu guztia, mila esker, eta asteburu ona izan. Bardin. Mila esker.